ikasten jartzen garenean, edukia buruz ikastea ezin da izan gure helburua. Honen ordez, ikasteko daukagun materiala ondo ulertu behar dugu barneratu ahal izateko. Horregaitik ikastera zoazenean, hurrengo urrats hauek jarraitzea proposatzen dizugu, edukiaren ulermen egoki bat ziurtatu ahal izateko. Dokumentu berri baten aurrean gaudenean, egin beharreko lehenengo gauza irakurtzea da. Buruz ikasten saiatu gabe irakurri. Aurrean daukagun testua aztertuz eta edukiaren lehenengo ideia orokor bat ateratzen saiatuz. Orain bai, lehenengo esplorazio irakurketa bat eginda daukagunean, bigarren irakurketa bat egitea ezinbestekoa da. Eta edukia ondo ulertzeko denbora nahikoa hartu behar dugu. Horretarako irakurketa geldoago bat egingo dugu. Ondo ulertu ez ditugun puntuetan geldituz, edo guztiz argi geratu ez zaizkigun zatiak berriro ere irakurriz. Oso interesgarria izango da, eduki hau aurretik ikasitako edo irakurritako ikasgaiekin erlazionatzea. Ikasten gabiltza materialari zentzua ematen lagunduko digu. Testua irakurtzen bukatzerakoan, ideia nagusiak azpimarratzeari ekingo diogu. Inoiz ez dugu lehenengo irakurketa batean azpimarratuko. Segurazki nabarmentzekoa ez den edo ondo ulertzen ez dugun ideiaren bat azpimarratuko genuke eta. Aurrean daukagun dokumentuaren azpimarraketa egoki bat egitea, eman beharreko hurrengo urratsetan lagungarria izango da. Laburpenaren helburua ikasteko daukagun edukia sintetizatzea da, eta horretarako aurreko pausoak egitea ezinbestekoa da. Edukia ondo ulertzea edo ideiarik garrantzitsuenak zeintzuk diren jakin beharra dago. Egin dugun laburpena oinarritzat hartuko dugu eskema egin ahal izateko. Hitz gakoak edo esaldi laburrak erabiliko ditugu, gainontzeko edukia gogoratzeko lagungarri izan daitezkenak. Informazioa aurkezteko egokienak diren eskemak mapa mentalak dira. Aurreko urrats guztiak ikasgaia hobeto lantzeko erabilgarriak izango zaizkigu, baina azterketa bateri aurre egin behar badiogu, buruz ikastea ezinbestekoa izango da. Buruz ikasten gaudenean, edukia errepikatzearekin bakarrik ez dugu gogoratzea lortuko. Barneratzea errezagoa izan dadin, garrantzitsua izango da edukien arteko erlazioa bilatzea. Eman beharreko azkenengo pausua, birpasaketa izango da. Orain arte emandako urrats guztiak bezain garrantzitsua da. Ikasi duguna finkatzen laguntzen baitigu. Birpasaketa modu aktiboan egin beharko dugu. Edukia ozenean azaltzen, azterketa galderak imaginatzen eta erantzuten saiatuz, beste pertsona batzuekin birpasatuz. 7 urrats hauek jarraituz gero, ikasi nahi duzun edukiaren ulermen eta barneratze egoki bat ziurtatuko duzu.